Altsasuko auziaren prozesu judizialean gaur urrats bat gehiago eginda aurrera, izan ere orain arte Espainiako Auzitegi Nazionalean egonda kasua, sententzia bat egon zen, defentsak jarri zuen helegitea bertako apelazio areto batean, baina kontu txiki batzuk gora bera eta kontu tekniko batzuk besterik ez kontuan hartuta, sententzia ia bere horretan gelditu zen. Horregatik, defentsak helegitea jarri zuen Espainiako Auzitegi Gorenean, eta horixe izan da gaur aztertu dena goizean. Defentsaz gain, egon dira fiskalak, egon da estatuko abokatua eta egon da akusazio partikularra ere. Batez ere, bi kontuetan zentratu da defentsa. Batetik esan dute ez dela berme juridikorik errespetatu, ez dela inpartziala izan epaimaia, izan ere epaimai buruak goratzen baldin badugu Guardia Zibil batekin ezkondua dago eta gainera baditu Guardia Zibilaren orezko dominak. Hori kontuan hartuta eta kontuan hartuta lekuko batzuk ez direla kontuan hartu, aipatu dute defentsek ere ez dela behaiek nahi zituzten frogarik kontuan hartu, esan dute ez dela berme juridikorik egon. Are gehiago, Amaia Aizko abokatuak azpimarratu du frogatutzat eman ez den moduan edo nahikoa frogatutzat ez dagoen moduan akusatuak erasoa gertatu ziren une horretan bertan zegoenik, egitateak berak ere hain larriak ote diren ere zalantzak egon litezkela. Horregatik helegitea jarri eta kasua berraztertzeko eskatu dio epaimaiari. Horretaz gain, azpimarratu dute akusatuen inozentzia presuntzioa ez dela kontuan hartu. Fiskalak ordea bere horretan jarraitu du eta azpimarratu du Guardia Zibilari eraso egitea Espainiako estatuari, konstituzioari eta erregari eraso egitea dela. Epaileak esan du emango duela epaia, jaso duela informazio guztia, eta orain gelditzen da ea zer esaten duen, ez dakigu egun gutxiko kontua izango den ala denboran luzatuko den, baina aipatu behar da, ibilbide judizialan mugarri bat izan dela gaurkoa, izan ere gaurtik aurrera, beste epaiketa aztertzeko beste epaimahairik ez zaio gelditzen Altsasuko auziari, Espainiako Auzitegi Konstituzionalean bai, helegitea jar dezakete, baina ez lukete epaiketa bera berriz ere aztertuko, baizik eta prozesua edo izango litzateke aztertuko litzatekeena. Beraz, horren ostean, Europara jotzea gelditzen zaie Altsasuko auzipetuei.